Goierriko gazteek nazkauta gare. Nazkauta langabeziz. Bakoaz, zoinek idatuta atzera eze. Txalupa honetan, denok arraunlari, ta helmuga bakarra. Bakoaz, zoinek idatuta atzera eze. Sena bide lagun, indarra batuta, herri bat martxan da. Herri bat martxan da. Nazkauta, eraso sexisteiz. Nazkauta aldi baterako kontratu prekarioez. Nazkauta Tebaldimarreko lan praktikaz. Bakoaz, zoinek idatuta atzera eze. Borrokaz bakarrik, lorbait dezakegu gure askatasuna. Bakoaz, zoinek idatuta atzera eze. Nazkauta Robotizatu eta espainolizatu nahi gaitu ere hezkuntzaz. Eredu ustel eta grisonen aurrean Goierriko gazteak bagoatz. Bagoatz gure nahi eta beharren araberako eredu koloretsua eraikitzera. Bagoatz Goierri eta Euskal Herri gorri, berde eta morea eraikitzera. Etorri zu ere.